Gaur egun garrantzitsua da Euskaldun guztiontzat, gure herriaren, gure aberriaren eguna dalako eta gure nazioa aldarrikatu gura dugu. Bezperan, aberrigunaren bezperan, ohitura da tontorretara igoteko eta bertan suak piztu deia eginez. Jendeak ospatu dagian, alaitasunez gure aberreguna eta hemen gagozala nazio legez, herri legez, gure hizkuntzagaz, gure nortasunekin hainbeste gizaldi ostean. Bizkargi mendia oso esanguratsua da, ona beti igondalako lehenengoz, baina mendia bera eta daukan itxureagaitik garrantzitsua da, ze gure ibilbidea gizaldietan zehar izan da gogorra. Gure nortasuna, gure herritasuna mantentzeko aldatz gora. Batzutan lokatza artean eta lapraste egiten duzu eta antzerantza, baina gorantza barriro. Eta tontor honetan, burruka handia egon zen gudan, eta gudariak ahalegindu eta lortu eginen tontorra behin eta barriro hartzea. Atzera bota eta barriro eurek aurrera. Esaten da, mendiaren itxurea be, hainbeste bonbekaitik aldatu egin zala. Eta gure egoera eta gure ibilbidean, egia esan, bai, egoera eta forma ezberdinak bizi izan ditugu, da lan da guztiz be, moldatu gara, jakin dugu tontorreraino egiten. Eta tontorrerantza jarraitzen dugu eta bertan mantenduko gara. Bihar ospatzeko eguna da, danok ospatzekoa, Euskaldunak garalako, berton gagozelako.